Opa, kaixo, ongi etorri nera kanalera, ongi etorri The Last Guardianen azken kapitulora, uste azken kapituloa dela. Bila bete honaiz jolastu gabe eta nahi nun azkeneko kapituloa publikatu aurretik grabatu. Orduan botoietaz da pixkaten naiz guatzen, baina bueno. Saiatuko gea, nahi bukatu genuen, kriston paliza mantzi duen azkeneko kapitulo mainen noiz ikusten. Gara. Atatu, Oshirama Otu, Aguimagak, Ahinaji Atu. Atiatu, bale. Eta hemen lortu genuen ispilu honekin uste tirik izan dula, atia, así que emaniko jo. Eta venga. Bale, ba, aurrea. Es que maia ikusi bazo nola, desastre hutsa. Bale. Hemendik, eskuetik. Vale, esa pasa. Vale, esa es hemen izan dago. Vale, zapatuta auki behar. Vale, hasten soria. Ataka Naraga, Ojiarok, Ieta, Agari Botu. Joder. Das war schon viel, ne? Serio? Ataka Naraga, Ojiarok, Ieta, Agari Botu. Handela, zidoko. Probatiko, botatzen. A ver. Ay. Horrega, zertzatareko buscado. Ciao, grazie. Tariko torre baino,
Atakanaraga Ojiarok Yeta Agaribotu. Zurika! Yedia! Ez. Berak eman. Bueno, uste paketen zein behar den. Zurika! Yedia! Vale, sartu eta... Ez que nahi saiatu hortik Ez que lan hartu dut... Isatxa, karo isatxa. Zuloa dao. Altza erdi. Eta isatxak entzu zen behar dela, baina oso. Miko. Bai, hemen dago bidea. Oso. Mierda.
Ditu librada batzuk. Gaigo. Bale, baina aston txoriego bat.
Zentriko. Gora. Hemen barriak daude. Lanza gota izkiote hori. Eta... alde urti gora. Bai? Bai, ez? Gora, gora, gora. Aldapan gora. Hili naiz. Nogaz bat ikusi eta hemen programak erortzen dira bere hauek hola, uste joku polaitea 10 urte eta gero hola tatzen da joku. Aha. Zaitu, reko. Dorri. Egita. Gatu egin da bideo azak izatik. Jango altzu. Bueno, bideoa gatu egin zaitu. Así que ahotsa sartuko jot. Han. Egitan, Bola botako jot. Serio ez dezula jango, tío. Serio?
monotrico. Hostia. Ya. Sangaraya, tío. Joder. Llévate. Cuidado, cuidado. Nejo konek desesperado. Neronetik atatzen. Goku. Goku. Salto, tío. Venga. Venga, ondo. Zaiter hori guain, On the leak, on the leak. Vale, hortik, hortik. Atakianara Kastin, Akisastik, Yula Lastu, Agiroti Hizi, Iti Jola, Hau zer da? Nukleo bat, ez? Uratu Natadu Nom, Onuzi, Urodasa Kastu, Oyesiasi. Vale, txikitzen nahi naiz. Bai ze.
Dakit. Txikitzen da, baina... Zagit zien behar duten. Dakit, tío. Zaitezte errekurritzen. A ver. Uratu natatu noma. Onuzi. Urodasa kastu. Oiesiasi. Eske nola gehatzen dut... Hau. Habia hor gatun da. Ni uste zentroa izuen behar ematen, ez dela hunditzen. O, pixkanaka dihoala. Bai, hoi da. A ver, bazen probatzea berriz. Zentroa eman da bere, Parau.
Oraindik erorita zen. Ostorza da, salten got. Hemen. Da, treka. Vale, salto ingo. Trike. Suposata salto ingula. Co se... Ez? Hor da. Pentsat. Zai gatuta zauzaitaten, no ez? Andao. Ba, ez dakit, Ez dakit. Hortikan, ez dakit ego dut zaitekan, a ber. Bida, ba, bai.
dago. Qué guapo argiakin. Hala, cinemática. Norbaitik gatoz. Akakia, are nara kuku. Zer salto, eh? Salto. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Bida pertsonak nola sartza dituzte. Amigo, taula lortza dituzte zeak. Vaya ma. Triko gaxua. Espera. Nire ispiluan onda? Hor, oin nahi no.
dakit zein behar deten. Ah, vale, nuen ez zaren behar. Ispiluan bila, venga. Oh. Kripa akatu dute. Isatxa. Ondo isatxan bila jumar dut. Vale. Hau, puskatzet. Ondo. Ondo, salbatu deu. Ja, bukara izan bago hau, Triko...
Triko... Hostia, txuria. Egan. Inegan. Nere aldeara eman. Izatxaga, Venga, Triko. Venga, zukalde zula. Gora. Venga. Dorre eroringoa. Segurazki zati batzuk moztu ingo ditut, kapitulo honenak, bestela oso luze gatuko. Triko. Salbatu indio.
¿Qué voy a decir? Ah, vale, nik kontrolatzat. アティソイゼゼアキャナタキゼアビゼオーツアミゼアギシウォウミゼイエターラサスタゼアティケタンイノイアーロネトゥアグトゥイクJosé Pena. Ora dianye kukum yoedu kamasona oya shinu ze Se finí. Agoji Ajukui Atis Nekya Tagi Bueno, pues hauxe izan da dena. Ze iruditu zaite jokoa, artistikoki, osea, mortala da. Trikota historia bai oso politia du, baina ditu fallo batzuk ezin dela. Osea, kamera eta jugabilidadea oso txarra da, eta grafikoki detzait iruditu oso ona. Ze puntuazio emango nioke, 10-tik, 7 bat. Eske jugabilidadea oso txarra du, desesperatu inaiz. Eta hoxe, moztu ingo dezati batzuk da hoi, bestela gatuko zaitu oso luza kapitulu hau. Gustatu bat zaizu eman like, suscribitu kanalera eta betikoa komentatu. Urrengo asten segurazki joku berri bat ekarriko dugu eta Nintendo Switchekoa izango da. Lehenengo jokoa emango detena nire kanalea Nintendo Switchena. Ba hoxe, urrengo asten ikustera. Venga, gero arte, beste bat arte.